Nik uste dut umeak izan garela, umeak direla, eta pixkat, azkenean ume bat dagoenean saiatzen zara bidaia politagoa egiten, gauzak, gauz espezialak egiten gogoekin joateko tala, baina ulertzen dute eta ulertu izan dugu ez dela goera normala, dene daukate beren gurasoak etxean, eta zu joan barko zara hilabetero beste puntaraino, zure aita ikusteko, zure ama ikusteko, beste kasu batzutan, eta hilabetean behin ordu bat zaude aitarekin. Joagaten ginen, orain jazarrago da, baina 2 urteko neskatxo batekin, eta ikusten zuenean kartzeleko horre hasten zen aitatxo dela edo amatxo dela, eta ulertzen dute, ezin dutela beraiekin elkar bizitza bat egin, baina hor daudela, espetxean daudela, zagit. Azkenean, normalena da familiar bat edo lagun bat joan beharrean gehiago orduan. Gutxienez, astero, 350 pertsona daude etxetik kanpo, asteburutan normalean ezetena. Euskal Herriko pertsona asko mugitzen dira astero beraien etxetik, pero familia, lagunak, mila pertsonaka. Etxetik atera aurretik, badakizu bueltatu zaitezkela edo ez. Azkenean ez da Iruñara joatea, da Castellonera, zu zaude nekatuta, aurreko egunean lana, amak egun berean lana, goizean esnatzen da lehenago lanera gero joateko bizitara. Dauda 1000 faktore, dira ia 5 ordu gidatzen, beroa egiten badu kriston putada, euria egiten badu oraindik ere okerrago, elurrarekin eta hemen oso gaizki, baina eta arriskua daude, hori, esan dudana, 1000 faktore desberdin daude, eta arriskua beti dago. Dispertsoa nire ustez da hori, mendekua. Azkenean pertsona bat kartzelan edukitzea da berarentzat zigorra, baina familiak ez dauka zergatik zigor hori pairatu behar. Baina dispertsioa gehitzen badiozu zigor horri, ari zara presoa zigortzen 2 aldiz, hau da, preso goteagatik eta azkenean berarentzat ere kriston zama da jakitea astebururo norbait bere etxetik mugitzen dela bera bisitatzeko.
orduan ditu bizama. Presio hori eta espetxean dagola, eta hortaz aparte, familiak, senidea lagunak jasaten ditugun, tragatzen ditugun 10.000 kilometro hauek bisita batera joateko. Orduan, zein da helburua, hori, mendekoa, alden guztia zigortzea eta nire aita dago Castellonen, dago espetxean, dago isolamenduan, eta gainera dago nire etxetik 500 kilometrotara dela zigorra berarentzat, niretzat, gure lagunentzat, gure senidentzat, eta hori, alden gehiena izorratzeko. Dispertsorik gabeko bizitza bat, oraindik ere aita espetxean izango nuke eta hori dena, baina oso desberdina. Azkenean ez nuke izango zeske bidai bakoitzan tentsioa daude, bidai bakoitza da egora desberdin bat, ama eta biok nabaritzen dugu aste balenago pila bat gaudela biak hori, tentsioarekin. Iruñan egongo balit, edozein asteburu hartu, berdin du lana, berdin du dena, Iruñara joatea da ordu erdiko gauza bat. Eta gainera, hilabetean behin, izan beharrean, gehiagotan ikusiko nuke aita, ez genuke hainbeste diru gastatuko, hainbeste denbora, hainbeste gastu fisikoa, ere gutxiago izango zen, eta hori oso desberdina, eta askoz erosoa bizitak izatea dispertsiorik gabe, zigor gehigarririk gabe. Atortxurrok elkartasun jaialdi bat da, musika eta elkartasuna uztartzen dituen jaialdi bat. Eta azken finean tresna bat da. Ez dugu jaialdi hau egiten musika bakarrik bultzatzeko edo musikazko zerbait egiteko, baizik eta badu elkartasun hori lortzeko eta elkartasun hori zabaltzeko tresna izango zen. Eta helburuak beti dira bi. Bat da salatzea, dispertsio politika eta bere ondorioak salatzea, eta bestea da noski laguntzea ekonomikoki. Izugarrizko gastuei egin behar diete aurre senide eta lagunek, orduan hori zen bigarren helburua. Alde batetik salaketa eta beste alde batetik laguntza. Ongi dago jakitea, zuen terrenoa denez, nola egongo den montatua. Hemen dago, ikusten duzuen karpa hau, 80 metro luzera, 30 zabalera. Eta gero, justo alde hartara, han ikusten dira poste haiek. Han egongo dira bi eszenatoki ara begira, lakuntzara begira. Bat hola eta beste hola. Orduan, hemen daude beste bi eszenatoki, bakoitza alde batean. Eta han, beste bi, haiek ja alaire libre. Osea, txapelarekin eta hori, baina handiak eta hori. Tapatu gabe, karpari gabe. Orduan zein da ideia, han dagoenean handi batean kontzertua martxan, hemen ere dago beste txiki batean kontzertua martxan. Saiatzen garena egiten da hangoko estiloa eta hemengoko estiloa
ez izatea berdina. Orduan, ni behar dut zerbait makarrago momentu honetan, etortzen naiz ona edo ara. Edo behar dut zerbait lasaiago, ez? Beti daude... Atortxurrok kontzertu bat da, normalean egun batekoa eta normalean abenduan egiten dena. Eta aurten, 20. edizioa denez, zerbait berezia egitea pentsatu genuen. Eta izango da 4 eguneko jaialdi handi bat. Zer esan nahi du horrek? Ja sartzen garela mundu batean guk normalean ez duguna ezagutzen. Guk urteko kontzertu hori Atarrabian egiten duguna ja daukagu neurria hartuta eta hemen jagoaz pixka bat apostua handitzera, hor dago bat da eta horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Ez da jakinda irabazten duzun botatako hor dago bat, espero dugu jende asko etortzea, espero dugu sarrera asko saltzea, espero dugu eguraldi hona egitea, ze azkenean sakanan gaude, Euskal Herrian eguraldia ez da oso fidagarria, ez? Ez dago inoiz ziurra ezer, ez? Eta, bueno, apostu handiagoa den heinean arriskuak ere handiagoak dira. Eta hori asumitzen dugu. Soy Cristian, vecino de La Chantrea. Está claro que soy una persona que parto de una sensibilidad solidaria, de la familia, y que todo el mundo en mi casa entendemos que podemos desarrollar y que creemos en desarrollos de activación social y de compromiso social. Y en este caso, mi compromiso está en el barrio, dentro de la Comisión de Fiestas y del Movimiento Popular. Poco a poco. Está muy bonito esto. La verdad que... ¿Paso de toda la gente? Por aquí, sí. Por aquí la gente va a pasar. Esto es un paso de toda la gente. Ahora entramos y te digo más o menos. A ver, ahora va a llegar la gente del grupo de trabajo aquí y ahí tenemos cantina, ¿vale? Que es un poco la barra en la que vamos a convivir el grupo de trabajo y lo que son los grupos. Entonces, esto más o menos, que esta, por ejemplo, está muy bien, ¿no? Es lo que tienen que hacer ahora. Graba ese. ¡Ey! Mira cómo ocurra ese. Pues, por ejemplo, el martes a la noche llovió, entonces descargar ahí en las entradas y esperar a que el suelo estaría bien. Claro, con esas cosas no cuentas, ¿qué pasa? Que eso luego nos retrasa. Todo esto es la zona camping, que se ha quedado divina. O sea... Bye. Dime. Vale, ¿eh? Venga, cho. Bueno. Y el teléfono, estás todo el día con el teléfono ahí. A ver. Vale, pues hecho. Venga. Bueno, vale, yo. Vale, vale, hecho. Venga, vale, ¿ahora qué más? Vale, hecho. Venga, ahora mismo le llamo a este, vale. Vale. Que tienen que descargar. Oye, ¿qué te iba a decir? A ver. Dime, Miquel.
como nosotros y nosotras, que somos un equipo y que llevamos 20 años de ediciones, pues sabemos hacer festivales, y en este caso lo que vamos a desarrollar es un festival, y la gente nos va a ayudar y nos lo ha dicho, y se va a organizar para que podamos tener todo ese Solan y toda esa capacidad que hace falta, ¿no? Atorchurro tiene una filosofía muy abierta, muy amplia, como concepto y como filosofía de trabajo, que ahí comulgan todas esas fuerzas, que esas fuerzas están compuestas por eso, ¿no? por diferentes métodos de pensamiento, por diferentes compromisos y ejercicios personales, y lo más fundamental, que con toda esa suma, ¿no?, hace posible que cumplamos el objetivo, ¿no?, del propio proyecto en sí, ¿no? Por eso son 6.000 personas, ¿no?, los que necesitamos ahora mismo y los que creemos que vamos a ser capaces de superar. El análisis que hemos desarrollado antes de poner la idea en marcha ha sido ese, ¿no?, el poder llegar a la gente desde lo que sabemos hacer, decirles que sean ellos también y ellas partícipes y que se impliquen en la dinámica, y que entre todos y todas generemos que haya una fuerza activa que dé a este espacio y que lo haga posible, ¿no?, y que cumpla sus objetivos. Entonces, desde ese punto, nosotros y nosotras lo que desarrollamos es un llegar a la persona, una explicación de lo que está siendo este proyecto y lo que queremos que sea, y planteándoles ya un trabajo concreto a desarrollar. Sí que el mayor auzolan es los 4 días, como bien decía antes, en el que pedimos la fuerza de 6.800 personas conjuntamente para materializar Atorchurro, y que creemos y que apostamos porque sea algo inolvidable e histórico. Soy Enrique Alonso, tengo 42 años, casi 43 ya. Trabajo en el Ayuntamiento de Iruña, en el servicio de jardines. Nire izena Amaia da. Berez, ni izatez irakaslea naiz, Iruñan bizi naiz. Eta udaran Lekeitiora etortzen naiz, gurasoei beraiek daukaten kanpinan laguntzera. Urte osoa lanean pasatzen dut, urte osoa. Y soy pareja de Amaia. Zer gehiago. Endikaren bikotea naiz. Eta eskonduta gaude, ez dakit. Eta 2 seme-alaba ditugu, June eta Oian. Es complicado poder organizarte la vida teniendo en cuenta que tienes unas horas para trabajar, tienes unas horas en las que hace falta dormir todavía. No es sencillo para la pareja en ningún momento tener que hacerse cargo, y desde luego cuando ya llegan unos puntos álgidos como son una Torchuvente, el nivel de compromiso es brutal, ¿no? Y por parte de Amaia, yo no habría podido estar trabajando en la Torchuvente si no hubiera sido por su predisposición y por cómo ha estado ella atendiendo a la familia y todo. Ni banago denen referente moduan, bai garbitzaileen referente, bai tabernan, ero harreran dauden langileen referente, baita kanpisten referente, ez, edo zer arazo dagoela, osea, bada pixu bat niretzako uda hau. Eta horrez gain, baditut seme-alabak, zaindu beharra, klaro. Oheratzerakoan, batez ere 6 urtekoak esaten dit, ama, eta ja, zergatik ez duzu aitak eta zu gurekin jolasten. Jo, hori, lana dagoelako, lana dago egiteko eta lagundu behar delako, eta, ja. Ulertuaren egiten du, baina 6 urte ditu. El esfuerzo es muy grande, como digo, principal y básicamente para mi pareja ha sido enorme, porque ha tenido que hacer frente a todas las situaciones cotidianas de una casa con 2 chiquis. Ella no sola, pero prácticamente sola durante un montón de meses, y en las últimas
las últimas semanas también, pues es ella la que tiene que estar casi en exclusiva, porque bueno, pues yo varias semanas viviendo en la Cuncha y completamente volcado en este tema, ¿no? Sin ese punto extra que ha asumido Amaia y que ha hecho, habría sido imposible, ¿no? Bai, ni Amaia. Ni Amaia, endikakin telefonoz hitz egiten dut eta ez egunero. Ez gaudelako, fisikoki ez gaudelako orain, ez gaude elkarrekin, orduan telefonoz eta ez egunero. Beti izan ditu, beti egon da talde ezberdinetan, auzolanean, batez ere gure auzoan, Errotxapean, leku askotan egon da, sartuta talde askotan, eta lan ederra eginez, eta oraindik jarraitzen du. Eta harro nago, horretaz harro nago. Eta familiako bat baldin bada militante sutsua erabatekoa, familia hortako beste buruak ezin du ordurik eman militantzian. Cuando decimos hay 200 o 300 responsables que van a estar los 4 días en el Atortxu dándolo todo, en la previa, en el montaje, son números muy grandes, pero lo que digo, yo en mi casa considero que yo soy un responsable, pero Amaia es igual de responsable que yo del Atortxu prácticamente, podría decir, porque si ella no estuviera con mis hijos yo no podría hacer ese trabajo. Está participando de alguna manera en este auzolán gigantesco, ¿no? Bueno, me siento muy vivo, ¿no? Aportando el Atortxu, siento que me da mucho, siento que conozco una gente increíble que igual de otra manera no hubiera conocido. Siento que soy partícipe de una historia gigantesca y que se va a recordar durante toda la historia y que a mí me hace sentir muy bien. Por eso lo mío es voluntario y aparte sí que hay un punto de egoísta, por mucho que me suponga un esfuerzo. La parte de la pareja no es voluntaria, entonces es complicado ese equilibrio, ¿no? para poder hacerlo, bueno, para poder sobrellevarlo, sobre todo sin que suponga un conflicto irreparable, ¿no? Eta auzolana, benetan ere auzolana izango balitz, ez? Askok egingo balute, ez? Auzolan hori aurrera eraman, nik uste ez zela horren zaila izango eramatea familiako bizitza, ez? Ze lemak esaten duen bezala, ez? Gutxi batzuk asko ematen baldin badute, ez? Hor dator arazoa, ez? Berriz egin behar duguna da denok eman zerbait, ez? Gutxi batzuk, gutxi horiek dena eman ez dezaten, ez? Y luego, bueno, han venido del tal de protocolo, Erasoen aurkako protokoloa, a explicarnos unas cosas, nos explicarán al principio y luego se van. Lo que queremos dejar claro es que puede pasar todo lo que no nos podemos imaginar. Es decir, nos podemos imaginar muchísimas situaciones, pero luego cada persona va a reaccionar de una manera y nosotros y quien esté en la chanda y quien haya sido agredida y el agresor también. Lo primero sería intentar contactar con nosotras y entonces simplemente igual os van a decir me ha pasado esto y lo que vosotros tenéis que hacer es simplemente decir vale, pues tenéis estas opciones. En plan, si quieres ahí está el teléfono o si no, a una mala, pues si no llamáis luego vosotros simplemente para informar. Jone naiz, emakumea eta herri kirolaria. 2016an Holandan ospatu zen sokatirako mundu txapelketa ibili nintzen euskal selekzioarekin. Eta 3. postua lortu genuen. Ez dakit esango nukeen lehiakorra naizenik, baina bai urte hauetan ikasi izan dudala nire buruari gehiago eskatzen. Eraso sexisten aurkako taldea bildu zen batik bat, bai Atortxu 20an gertatuko ziren eraso horiei erantzun bat eman ahal izateko eta erasotua lagundu ahal izateko. Baina gero konturatu ginen, azkenean lan honek eskatzen zuela ere lan transbertsal bat. Hau da, beste lan taldeetan ere eragin nahi genuen haiek ere egiten zuten gauza guztietan ikuspegi feminista bat izan zezaten. Eso, siempre va a ser importante que la agredida esté en un sitio seguro, en el que sea siempre con alguien y también ser discretos. Nosotros tenemos unas pautas, nosotras, pero luego quien decide es la agredida. Jaione, guazen prestatzela, gero jarraituko dugu.
Hemen, esan du, utzi behar dugula, 2 peto. Eta, ja, baina ez dizkigu peto nahiko eman, Maiaizko Aramendia naiz eta abokatua naiz. Eta gehienetan aritu naiz Auzitegi Nazionalean. Auzitegi Nazionala lehenik eta behin esan behar dela, badela Francoren diktaduran zegoen tribunal berezi baten oinordea. Franco hil ondoren dekreto baten bidez deusesta edo desegin zen top zena eta izendatu zen Auzitegi Nazionalean, dekreto berberan. Nudan, evidentea da zer den. Interes politikoen arabera mugitzen den epaitegi bat da, hori ikusi dugu historiaren momentu desberdinetan interes politikoen arabera ebatzi dute juridikoki Auzitegi Nazionalean, argi eta garbi, eta gobernuaren arabera erabakitzen dira Auzitegi Nazionaleko posturik klabeenak, zuzentzen dutenak Auzitegiaren norabidea. Hau guztia izango balitz delitu arruntengatik askoz ere zailago izango litzateke ziurrazki, Honek badu beste konnotazio bat, beste elkartasun bat, beste indar bat, beste babes bat, laguntzen duena ere aurre egiten eskaera ikaragarri horiei. Poltsa hemen salgai, baina ez da Arribaskariarena. Atortxurrokenik denetarik egin dut. Sortu zenetik, pepa txika para todo. Baina azkenengo urte luzeetan arduratu izan gara sarrerekin. Takilan egon gara eta sarrerekin arduratu gara. Nik uste jende gehienak badakiela zer den eta orduan badakiela mugak non dauden oso ongi, Baina, badago jendea ere datorrena musika entzutera besterik gabe, eta oso ongi iruditzen zait, oso ongi etorria. Eta gero badago beste jende bat, ez da kien aportatzen ez hor ezin inon, eta, azten dena dagokiona ez dagokiena barkatu exigitzen, edo eskatzen, eta horri gogoratu behar zaiola lehenik eta behin errespetu eremu bat dela, eta bigarrenik hori guztia ez dela egiten dirua patrikaratzeko, baizik eta dispertsioak sortzen dituen gastu ikaragarriak ikaragarrietan laguntzeko, eta orduan helburu horrekin egiten dela, eta horre eskaintzen den guztia eta egiten den guztia helburu horren arabera irakurtzen dela. Suave. Nola egingo dugu? 12 metro jarriko ditugu trusana alde bakoitzean, 3 trusa dire, eta atzean beste bat txikiagoa teloiantzat, ez da? Edo pankartentzat. Hau pankartentzat da bakarrik. Ander naz, soinu derren egiten dut lan, eta gure ardura da soinu eta argian teknikan arlo guztia antolatzea eta aurrera eroatea bai. Nik uste dut azkeneko 16 urtetan edo daramala Atortxuken lan egiten. Normalean, hasik eran, estenatoki bakarra zanean 5 lagunen artean egiten genuen. Gero hasi ziren estenatoki bikoitza egiten, bat alde bakoitzean, orduan ja bikoiztu genuen dana. Eta 10 lagun joaten ginen, ekipo bikoitzarekin, eta beti saiatu gara ekipo biak igualak esaten, hori ez da erreza, material bikoiztuta igual eukitzea. Eta horton izan da guretzat zaienaz, eta ekipoa handia izan zen ja, hori 20.000 pertsonantzateko ekipo bat prestatu zen. Etorri ziren talde guztiak oso pozik joan ziren, harritutak, lanarekin, gehienak ezagutzen dute Atortxu, baina
etorri dira mundutik ibiltzen diren teknikariak esaten ni viñarrok ni hostias, esto parece Alemania. Eta halako gauzak esaten, eta beste batzuk esaten, jo, esartzen zara landara, eta badirudi Europako festival baten zauzela. Eta halako gauzak, auzolanarekin egitzie, kristona daz, eta normalean halako gauzak egiten dira, diru laguntza pilo bategaz, eta diruagaz. Eta azkenean, niretzat hau da, kristona, alde hortatik kristona da. Torri zuere, behar datzu eta erran ze lanak imaztu. Torri. Atortxo rokera eraman martugun edariek, imaztu kargatu hartio gorai, denetan, bakotxa badakizu ze kargatu behar dugun, barrilege imarkotio hemen eta bestioetan barrilege eta baitere, badakizu, glutenik gabekoak eta nola. Pues imardeo kargatu eta abietuko gaituk lakuntza aldera. Ez, nahiko ongi. Sotere txandi naiz eta atortxo roken batut urteak, batut eta neekin lanian aitzen direnak, urteak atortxun lan iten dugune edarie eramaten eta prese egoten gara laguntzeko geren lanetik aparte ere eta jakinez zer den atortxurrok nola ez da. Cristian, necesito una carretilla aquí en Beriain. No tengo carretilla. A ver si tienes el teléfono del que están dando así, para descargar sin gluten y todo esto. Atortxu lakuntzan egin den azkeneko atortxu unten, dudik gabe infrastruktura gehiago erabili dugu, denetai zerbitzu handiagokoan eman behartzen, eta gure dedikazioa ere handiagokoan normala den bezala ez. Orai arteko atortxurrokek egun batekoak izeten dire, atxaldean hasit urrengo goizarte, baina kasunten 4 egunetakoa zen, eta 4 egunez prebizioak, eguneroko prebizioak egin behar dire, berritu gauzek, makinak ez dabiltzela ongi momentu konkretu batean konponduin behar dire, eta gauza horietaz denetaz arduratzen gara, ez? Eta, saiatzen gara lehenbailen konpontzen, eta albezein ongi funtzionatzen. Nahiko, ongi daude. Sí, porque ya tenía que estar aquí. Vale, gero arte, Cristian. Aio. ¿Cómo no has venido antes? Pues porque estaba en el pueblico. Me cago en Dios. Cargo los de sin alcohol y me voy al pueblo a descargar. Vale, perfecto. Y luego vuelvo, venga. Te dejo enseguida. Izautzen dut dena personalkite, baina dire tipo batzuk oso bereziek duten kompromisoa, sakrifizioa, eta bada jende hartzen duena bere urteko opor bakazione guziek, hortan lanian aitzeko, baino bat baino gehiago, eta ja horrekin dena erteizu. Arratsaldeon denoi eta bueno, ke guai, hainbeste jende hemen ikustea. Esango duzue lan asko dagoela egiteko eta ja denbora desente galdu dugula, baina arazotxo batzu ditugu eta gero aparte, pixka dena ongi antolatzeko, beharrezkoa da pixka bat lasaitzea eta begiratzea
Nola dugun gauza. Gaur arazo batzuk izan ditugu, goizean espero genuen jende gehiago etortzea, eta ez da agertu, orduan ez da lan egin nahiko genukeen ritmoan edo moduan, orduan. Markatu beharrean gaude lehentasun batzuk direla guneak bukatzea. Badakigu denok lantalde guztiok ditugula hainbat lan bakoitzak bere esparruan. Baina joan behar gara guneak amaitzen eta gero ekipo moduan guneak amaitu eta gero ja bakoitza bere lantaldeko gauzak egiten jarraitu. Gauza asko badakizkigu, esperientzia badugu, orduan lasaitasunarekin eta hori, lasai egoteko eta joango garela dena konpontzen. Stefanek esan du, deno gabiltzala, korrika, presaka, baina bai gustatuko litzaigukela, hark esan duen bezala, une bat hartzea, denok hausnartzeko, denok pentsatzeko, non gauden eta batez ere zer garen, Hemen, jende multzo bat dago, nire aurrean, bakoitza alde batetik etorritakoa, bakoitza bere izaera, bakoitza bere gabezia, eta bakoitzak bere trebeziekin, Baina denon artean, eta hau da beti azpimarratu nahi duguna, denon artean atortxurrok osatzen dugu. Eta guretzat, hori oso harro egoteko arrazoia da. Denon artean, edozer egiteko kapazak garelako, horrek erakusten digu. Honaino iristeko egin dugun lana, izugarria izan da. Ez naiz ari bakarrik frontoi batean duela ia 20 urte hasi ginenetik, baizik eta atortxo girekin hasi ginenetik. Egin den lana benetan erraldoia da. Orain geratzen zaiguna, azken txanpa hau, politena da, eta hunkigarriena ere izango da. Orain jaso behar ditugu hilabete hauetako lana, Orain heldu da unea horretako. Benetan pentsatzen dugu, sorte handia dugula. Zergatik esango duzue. Euskal Herriko historian zehar inoiz antolatu den elkartasun jaialdirik handiena egiten ari gara. Elkartasun jaialdirik handiena historian zehar. Uste dugu ez dugula inoiz ahaztuko. Eta uste dugu hemendik igandera arte biziko duguna betirako geratuko dela denon gogoan. Lanean gauden gogoan, baita herri honen gogoan ere. Horregatik diot, benetan, sortea dugula hemen egoteaz. Ilusioa horregatik oso handia da. Nuzki, ardura, baita. Badakigu bikain erantzungo duzuela, denok. Ez daukagu inongo zalantzarik. Badakigu burua hotz mantenduko duzuela tentsio uneak heltzen direnean. Badakigu indarrak guztiak gastatuko dituzuela azken gramo arte. Erronka itzela da, urduri egoteko modukoa. Baina ez gaude urduri. Eta badakizu zergatik? Zuen gaitik, eta gure gaitik, denon gaitik. Erronka itzela da, baina ezin da, talde hobeagorik asmatu edo aurkitu erronka horri aurrera ateratzeko. Egun hauetan, milaka begi egongo dira, lakuntzari begira. Dena bikain aterako da, denon artean eta elkarri lagunduz, orain arte bezala. Animo!
gauzatxo batzuk, orain sartuko zarete eta egongo da jende bat laguntzen hori, esateko non akanbatu behar zuen eta bar. Bi kontutxo, poltsak erabili meses zaborra biltzeko eta gero bizikatzeko. Daude koloreka banatuta, baina bukatu zaizkigu, baina hor daude, bale? Hor daude kontainerrak bizikatzeko. Bestetik, zutearekin pinudi bada, udan gaude eta orduan badago zute arrisko handia, ezin da kanpingaza erabili bajo ningun konzeptu eta dago hor zerbitzugune bat, bai, jantokiarekin, supermerkatu batekin, hor kanpingaza erabiltzeko. Hemen ezin da erabili kolillak autoltzira eta jaimak eta karparik ezin dira erabili, ezin da jarri. Maider naiz, Undion bizi naiz, Iruñerritik oso gertu dagoen herri txiki batean. 2008an atxilotu ninduten eta 3 urte terdi egon nintzen espetxean. Dispertsioa zer da, estatu mailan dauden legeek, lege espainolek diote pertsona bat espetxean dagoena eskubidea duela bere etxe edo bizitokitik ahalik eta hurbilen egoteko, ez? Preso arruntei eta ehuneko handi batean, ze ez guztietan, aplikatzen zaie, baina preso politikoen kasuan, euskal preso politikoen kasuan, ez da aplikatzen. Ezkenean presoa espetxean dagoela eta espetxe batetik mugitzen zaituzte, baina hor zaude eta ez duzu inora joan beharrik, ez? 4 hormen artean zaude itxita eta, listo, ez? Baina senide eta lagunen kasuan, asteburuero 40 minutuko bizita bat egiteko, kasu batzuetan 1000 kilometro egin behar dituzte, ez? Aitziber, hasiko gara betetzen, nola? Bale, ados. Ados. Alik eta espazio gutxiena gutxi, mesedez. Aurrera, aurrera, aurrera. Segi nuntza. Segi barrura. Utzi gauzak zuaitzen kontra, eta gero zabaldu dendak, eta ja jarri, bale? Osa ikusteko espazioa eta nola dagoen, bale? Eta sortzen dira netariko arazo txikiak, ez dakit, akarrak eta olako gauzak jaso behar dira, norbaitek arazo zehatz bat badu, edo galdera ez dakitze galdu saiola, edo non dago hau, non dago bestea, pixka bat ginen informazio gune bat akanpadan bertan ere, ez? Baduzu hemen lekua, sartu barrura, mesedez. Uste dute askotan oso ohitua gaudela, aldarrikapenak eta egiten ditugunean beti molde berdinak erabiltzera, ez? Eta Atortxurrokek egiten duena da musikaren bidez, preso eta senideen eskubideen aldarrikapena kaleratu, ez? Bertan antolakuntzan hartzen dutenek, musikariek, atortxura joaten direnek guztiek, nire ustez, jaialdia beraren gainetik daukaten nahia edo bada, Atortxurrok sortu zen horretarako hori gauzatzea, ez? Aurrera! Raitu dena, ara, eta han egongo dira petoko beste batzuk eta sartuko zaituzte barrura, bale? Venga! Ni Mohamedu naiz, Saharan jaioa, baina orain dela 19 urte etorri nintzen Euskal Herrira bizitzera. Niretzat Atortxurrok da brutala. Azkenean elkartasunarengatik hainbeste lan egitea, hainbeste hilabete lanean egotea, hainbeste jende mobilizatzea ideia batengatik, edo helburu amankomun bat izan da, hori da brutala, milaka pertsona lanean egotea, hilabeteak eta batez ere, eta gero egunetan, jende gehienak lan egin duen egunetan, baina izan da impresionante, brutal. Niretzat da elkartasunaren simbolo oso handia. Ordu erdi barru, ekitaldia izango dugu herriko eszenatokian. Pasamos a los arduradunes y cada arduradun que ya los coloque en sus sitios y ya está.
Pues me llamo Julián, todo el mundo me conoce por Juliancho y soy de Valtierra y Iruña. Cuando se va acercando la fecha, pues te van surgiendo, pues no sé, te surgen mil dudas, no sé, te parece que lo tienes y te echas a la cama y siempre le das una vuelta al plano, intentas, aunque no quieras, dices, está todo muy bien, lo hemos repasado, pero sí, yo creo que mentalmente antes de dormirte siempre le das una vuelta al plano. O sea, en el Atortxu siempre he estado en Segurtasuna, desde que llevo en el Atortxu, y en el Atortxu 20 pues sigo en Segurtasuna. Vais las dos a por la chanda, yo me voy a la reforzar, que va a ser la apertura, entonces yo me voy allá a reforzar, cuando pongáis las chandas, pues venís y reforzamos todos, ¿vale? Yo creo que el 90% de la gente que viene a un Atortxu viene por motivo solidario, o sea, sabe perfectamente que es un festival solidario y viene a ello, y viene a disfrutar de ese festival, y no viene ni a armarla ni a montarla, al contrario, colabora todo lo que puede con nosotros y, o sea, da gusto. Yo creo que lo que pasa aquí, o sea, no se da en muy pocos sitios. O sea, yo es que cada Atortxu alucino. O sea, alucino, es increíble la gente cómo responde, qué compromiso. O sea, si falla una chanda, se quedan. O sea, es algo que yo, después de tantos años, no lo llego a entender. O sea, el compromiso que tiene la gente no lo puedes explicar, lo tienes que vivir. Segurtasuna, coordinación. Koordinazioa segurtasuna esan. A ver, ¿podemos abrir Beriain o no? Bai, irekitzera goaz, ja, o ireki dugu? Ireki, orain. Nosotros ya cuando llega el momento de abrir las puertas, cuando nos dan ya el ok, es algo, o sea, es un subidón de adrenalina, ves a la gente que está ahí esperando el momento en que abras y ya, es que no, es lo que dices, no hay una vuelta atrás, es un subidón de adrenalina. Venga, empezamos, ¿eh? ¿Ha ido bien todo por ahí? ¿Nos va bien? ¿Ahí todo por ahí bien? No hay mucha cosa. Vale. Empezamos Es que con Pues los eso. conciertos, cuando se terminan los conciertos... ¿Los cubos andáis bien para echarlos al contenedor? Vale. Yo lo he llenado. Vale. Yo soy Pachi y estoy ya casi jubilado y ahora pues bueno, pues me dedico un poco pues a colaboro con varias entidades y demás, asociaciones, pues aquí en el barrio también.
la mitad podían ser hijos y la otra mitad podían ser tranquilamente nietos. Todo el mundo tiene su misión y bueno, yo creo que ese es el gran mérito de esta gente, que saben cumplir cada cual con su misión, cada cual aporta en su campo lo que tiene que hacer, y esa suma de todos los campos hace que Atortxu sea algo grande, ¿no? Yo algunas veces me ha ocurrido con gente no comprometida. Muchas veces te han preguntado, ¿y qué cobráis? No, a ver, aquí no se trata de cobrar, se trata de hacer algo porque tú quieres y porque crees que el motivo lo merece. En los pueblos antiguamente, yo he nacido en un pueblo pequeñito, y en los pueblos se hacía auzolán, para bien común de todos. Yo lo mío y me olvido. No, es una cosa que la utilizamos todos y la hacemos. Y entonces, ese espíritu yo creo que se ha ido traduciendo, sobre todo aquí en Euskal Herria, creo que hemos tenido bastante tradición de auzolán, se ha ido transmitiendo, y bueno, pues yo creo que tenemos un conjunto asociativo y de compromiso que igual en muchos países no se da. Todos participamos de la idea y bueno, pues ya está, pues todos nos ayudamos, y si en un momento hace falta uno echarle una mano, que aunque no sea tu función, pues se la echas y bien, más o menos bien. A pesar de las tensiones se solventan bien. Porque esto lo limpiáis vosotros. Sí, tenemos que apilar las mesas y las sillas y todo. ¿Y todo lo del suelo? Lo del suelo no nos han dicho nada. Vale, pues ahora cuando recojáis, como vienen todas estas, recogemos nosotros. Vale. ¿Ya tenéis todo más o menos? Hombre, mira, Eso ya se queda así tal cual. ¿El camping han llenado los contenedores otra vez? Esto, sí, ¿habéis visto? ¿Los que hemos dejado? Sí. ¿Los han llenado otra vez? Los hemos vaciado y hemos puesto bolsas nuevas. Bolsas. Las barras. Vale. Y de aquellos les hemos puesto también unas bolsas y... Vale. Sí. Pues ahora vamos a recoger un poco, que están recogiendo las mesas, vamos a recoger un poco esto y prácticamente vosotros hasta las 9. Hasta las 9, bueno, aún nos queda un rato. Lide naiz eta Lider taldeko abeslaria naiz, abeslaria eta konpositorea. Gure letra asko oinarritzen dira arazo pertsonaletan, baina azkenean hoien iturria arazo sozial bat da. Azkenean dira arazoak mundu guztia ditugunak eta sistemarengatik edo sortu zaizkigun arazoak direlako. Ni Atortxu rockera ez naiz inoiz jun, ez publiko bezala, ez jotzera, ez ezer. Ezaguna dut, guztiz ezaguna, azkenean urtero egiten den zerbait da eta oso garrantzitsua den jaialdi bat gainera. Eta, bueno, kuriosidade handia dakat, ezagutzeko. Nik dispertsioa ez dut gertutik bizi, eta hori zentenean esan nahi detena da, nik ez dela ez familiarrik, ez lagun gertukorik euki, kanpoan egon dena gartzelan urruti, ez? Nik ez dut bisitarik egin behar izan, baina noski sufritu dutela. Beste, nik uste Euskal Herriko ehuneko handi batek bezala, eta sufritu dut nola, azkenean, zu bizi baliz zera komunidade zigortu batean, olako bat bezala, eske ikusten duzu lagunaren laguna, kanpoan dagoela, derrepente istripu bat eukidula familia batek, derrepente zure aitaren laguna kuadrillakoa, ez dakiz zer eukidu hori, egunero entzuten den zerbait da. Auzolana, betidanik, egin dugun zerbait da, gu oso ohituak gaude lana musutruk egiten. Osea, gauzak voluntarioki egiten, biltzen, komunitate bat sortzen zerbait sortzeko, zerbait eraikitzeko, eta zorionez oso ohitura handia dago auzolanarena. Me llamo Sayoa Cabañas y saco fotos de conciertos y la gente me conoce como Sayoa Gauillunak.
Me gusta hacer fotos de conciertos porque tienen una magia especial. No está nada preparado, los músicos se mueven, no sabes qué luces va a haber en qué momento, los colores, la gente... No sé, tiene una adrenalina especial las fotos de concierto. Sobre todo sacar a los grupos, y yo entiendo dentro de todo eso, sacar al público en todo su contexto, pues lo que con el público, fotos generales que se vea al grupo con el público. Sí que me llama sacarles fotos al público cuando son conciertos especiales, pues eso, como una Torture Rock, que se vea al público. Eso sí que me gusta, que se vea al público cómo lo está dando ahí, que se vea ese ambiente de ese festival así. Yo tengo una cámara, sé hacer fotos. O sea, yo voy porque me llamáis y os digo que sí, sin ningún problema. Y tanto a Torchu como si me llaman Calera Rock cuando había o cuando son temas de pues los familiares, pues los presos, o sea, mi cámara está sin problemas para ello. Soy Mecane. Bueno, desde que comenzaron me he movido mucho, ¿no?, en el tema de redes sociales. Me he movido siempre de manera personal y también con Atorchu y con otras plataformas en las que he ayudado. Siempre me ha atraído, ¿no?, por la inmediatez de las noticias, de las cosas que están ocurriendo. Antes pasaba algo y tú igual no te enterabas hasta el día siguiente, o bueno, si escuchabas radio igual a las horas. Pero es que ahora pasa algo y en el segundo, en el minuto, ya te has enterado, ¿no? Es verdad que las redes sociales tienen su cara y su cruz, pero creo que una de las cosas positivas que hay hoy en día es que todo se ve. Todo lo que pasa es visible en redes sociales. Entonces creo que eso hay a gente que le hace mucho daño, porque bueno, antes se ocultaban muchas cosas que ahora no se pueden ocultar, y creo que eso siempre es beneficioso para la sociedad. Te da el poder de comunicar lo que tú estás viviendo, de comunicar las cosas que están sucediendo a tu alrededor. Sí creo que te da un poder y creo que es verdad que hay que saber utilizar ese poder para el bien, para que todos y todas nos enteremos de las cosas que van pasando. Entonces, si tú lo usas bien, es una herramienta, yo creo que es de las mejores que hay hoy en día. En nuestras 3 redes sí que trabajamos, bueno, los grupos que van a tocar, ¿no?, en cada año en Atorchu. Luego el día mismo sí que contamos, ¿no?, hacemos la crónica de, ¿no?, empieza Atorchu a las 4 de la tarde y hasta que cierra. Y nos gusta también, ¿no?, ser conscientes y meter o explicar el tema político, ¿no? ¿Por qué se hace Atorchu Rock? Hacemos vídeos que tratan el tema de la dispersión, donde explican por qué se hace Atorchu Rock y los lanzamos. Intentamos que ese mensaje llegue claro, ¿no?, a las personas que van y a las personas que no van a Atorchu Rock, para que les quede claro que no es un festival normal, no es un festival en donde las personas que trabajamos cobremos. Es por una causa y esa causa es muy clara, ¿no?, que es que queremos el fin de la dispersión y que todo el dinero que recaudamos es para las familias que tienen que sufrir, bueno, esa lacra. Vete dejando aquí las hechas, te las vas pasando aquí, cuando le das la vuelta ya metes nuevas de cadena. Allora, io sono Loncio, sono romano, italiano, e da 8 anni che vivo nei Paesi Baschi. Inizialmente Euskal Herria comunque ha una storia molto particolare dal punto di vista di quello che è la lotta. Io venni qua con i miei amici tanti anni fa e rimasi innamorato di quello che era la gente, l'organizzazione, la maniera di fare le cose, e poi del paese, del quartiere, di tutte queste cose. Quindi sono rimasto qua innamorato un po' di quello che erano i Paesi Baschi, la sua gente, le sue culture, le sue tradizioni, tutte quelle. E come mai? Perché lo faccio? Perché mi sembra è una forma di militanza e anche una forma di appoggiare una lotta e un conflitto che bisogna risolvere qua nei Paesi Baschi, e soprattutto perché è un'esperienza bellissima, diciamo, sono cose che ti rimangono dentro. Bueno, il fatto che comunque stiamo tutti lavorando per la stessa cosa, quindi è una forma di lavorare circolare un po' basica, no? Ci possiamo organizzare entre tutti hanno quasi lo stesso ruolo, a parte quelli che organizzano e quelli che lavorano, però
è una forma di lavoro egualitaria più o meno. E il fatto che la Torciu, come anche molte altre esperienze in Euskal Herria, si basano sull'Ausolan, è una cosa fantastica perché significa che ancora resiste questa forma di lavoro solidario che non ce l'hanno tolta, diciamo, non l'hanno vinto loro. Ed è stato un lavoro bello, duro, interessante, bellissimo. Bueno, pues nien banoa sukaldera, berruzue dagoen hemendik. Eske nik ez dakit. Vale. Badago lehendakari zen afaria, baina ez dieta aurpegia jartzen eta ez daude kamerinoan. Daude hor Sabita Oier afariarekin. Vale? Ba, ni Oiane naiz. Musika irakaslea naiz, gitarra jotzen dut eta musika beti presente izan dut nire bizitzan, ez? Txiki-txikitatik. Nire lana da, nire afizioa, egunero entzuten dut musika, gehien bat aur musika, orain momentu honetan. Iristen zara, agian beste modu batez, iritsi ezin zaren jendearengana, ez? Musikaren bitartez. Naiz eta hori, euskaraz izan gazteleraz, ingelesez, katalanez, musikak badu zerbait, jendearengana iristen dena. Orduan, aprobetxatzea duen ezaugarri hori, ez? Horrelako kontzertu bat egiteko, sekulako aukera da, ez? Eta bai, gustatzen zait musika ezberdina deskubritzea, talde berriak, munduko herri ezberdinetako musika. Bai. Gaitu behar da, irugiarra gazta bat. Nahi behar hartuko dunik. Bai, mesedez. Daramazkidan urteetan egia da oso pozik egon naizela bai antolatzen gaudenon artean sortzen den giroagatik, ez? Beti jendea prest dagolako edozein gauza behar baldin baduzu laguntzeko. Badagolako jende askoz ere urte gehiago daramazkilako eta alde horretatik lujo bat da, ez? Kontatzea pertsona horiekin. Eta bestetik, taldeekin ere, gehienak edo denak badakite pixka bat zertara doazen, nora doazen, zergatik egiten da Tortxurrok, orduan implikazio hori eta jarrera hori normalean eskertzen da. Gero ere, badakitelako bertan gauden jendea bolondrez moduan gaudela, ez? Ez gaudela kobratzen ari lan hori egiteagatik eta nik uste horri ere garrantzi handia ematen diotela. Bertan gauden jendea gaudela sentsibilizatuagoak edo dispertsioaren gaiarekin eta bakoitzak naiz eta txikia izan, bakoitzak bere neurrian, ez? Jatzen du bere aletxoa, ez? Hau da gurea. Kaixo. Pello Reparaz naiz, Bendeta taldeko kide bat, Arbizuarra, eta txikitatik musikarekin bizi izan naiz, musika izan da nire bizitza eta horrela dihardu. Kontzertu bat benetan gauza ikaragarria da, behar hori duzu gainera, eta ez dakit, azkenean egiten duzun gauza oro, hor kulminatzen denaren sensazio hori duzu, eta horra irten eta benetan erantzun hori jasotzen duzunean, ez dakit, egiten duzun guzti horri zentzua ematen diola sentitzen duzu, eta gauza benetan polita da. Nahi porkulazia luzetu eta ez da egitzea zentu. Gauza berezia da Atortxu, Atortxu orokorrean, ez? Eta horrelako 20 bat eta gainera etxetik hain gertu eta Atortxu 20 hau inguratzen duen guztia ikusita,
eszenatokira igo aurretik, ez da edozein kontzertu, Atortxurrok da. Eta ez da kontzertu bat, azkenean herri bat da, esaten bizirik dagoela. Benetan ikaragarria eta ahaztezina da. Azken urteetan hain indartsu sentitu ez dudan intxaropen hori, horrelako auzolan batek berri sentiarazit eta gauza handia dela uste dut. Atortxurroketaz zer pentsatzen dudan? Uste dut gauza ederra dela, orain arte beharrezkoa izan dela, oraindik ere beharrezkoa dela, espero dudala aurrerago beharrezkoa ez izatea. Atortxurrok egiten den aldi bakoitzean, esan nahi du urte bat gehiago jendea egon dena dispertsioa pairatzen eta ondorio horiek laguntzeko atortxu bat egin behar izan dugula, ez? Esan nahi du urte bat gehiago jendeak arriskuan jarri duela bere bizitza, joateko ikustera bere laguna edo bere senidea. Bueno, pues después al final todo el mundo tiene su misión y bueno, yo creo que eso es el gran mérito de esta gente, que saben cumplir cada cual con su misión, cada cual aporta en su campo lo que tiene que hacer y esa suma de todos los campos hace que Atortxu sea algo grande, ¿no? Yo en varias ocasiones para mí es lo que destaco, ¿no? El espíritu, no sé si hay otra palabra que lo defina mejor, pero para mí es el espíritu de Atortxu. Es esa fuerza que tenemos todos y nos juntamos y nos unimos. Noski baietz, pena merezi du. Lan handia da, utzi behar dituzu beste gauza batzuk aparte, ez, oporrak edo deskansoa, baina bai, merezi du ikusita ze emaitza lortzen den, jendearekin sortzen diren harremanak ere bai, ez? Eta gero, bueno, hori antolaketa aldetik, baina gero ikusten duzunean kontzertura joaten diren pertsonak nola disfrutatzen duten, eta hori dena zergatik egiten ari den, ez? Nik uste noski pena merezi duela. Gustatuko litzaidake Atortxu bukatzea ahalik eta azkarren eta egin behar badugu Atortxu berezi bat egin dezagun ospatzeko presoen afera konpondu egin dela behingoz, ez? Hortarako jaio zen, hiltzeko jaio zen. Esaten dugun bezala ez dugula 21 egin nahi, ere esaten dugu honek egoera honetan jarraitzen duen bitartean, dispertsio politikak berdin jarraitzen duen bitartean eta preso politiko eta iheslarien eskubideen urraketak berdin jarraitzen duen bitartean, guk egingo ditugula egin behar diren guztiak. No hemos dormido ya, es que ni hemos dormido directamente. Vosotros no sé, yo no. Tú no, seguro. Les damos tiempo un poco para que nos saquen lo que hay debajo de los bancos, porque ¿no? Sí, así empezamos cuando saquen todo. Y luego, como ayer, seguimos las calles de alrededor de la plaza y está súper bien, ¿verdad? Sí. Así no hay ningún problema. Te digo, yo me apunto a todas así. A todas así me apunto. Hace mucho... Bueno, ni Patxi Xabier Razkin sagasti beltza naiz, Lakuntzako alkatea. 39 urte dauzkat, eta saltxo honetan nago sartuta. Atortxu 10 Lakuntzan egin zen ere, izan zen nahiko festival potoloa urterokoarekin konparatuta. Atortxukoek pentsatu zutenean, 20. Atortxua oso handia izan behar zuela, bizigarren momentuagatik, eta
Eta 20. zelako, batez ere, erabaki zuten lakuntzara etortzea berriz, esperientzia ederra izan zelako aurrekoa. Egunon, Garin. Plazatik, bai, atzo bezala, daudena garbi garri. Han laboralen zon hortan daude otilek eta hori utzite. Ez, utzite papeleran, baina daude papelera denak beteta. Eta hor ezarriko hortan debe pixke, baina bastante garbile dago. Atzo bezala, txukun. Orokorrean ere lana izan da garbitasuna koordinatzea, ez? Gehien bat ikusten genuelako guretzako udaletxe bezala garrantzitsuena zela herria ongi mantentzea eta garbi mantentzea. Eta nahi genuena zen goizeko 8etan jendea bere oetatik altxatzen zenean herria garbi egon bartzuela. Lakuntza ere auzolanean oso langilea da auzolanetan, gure lakuntzarren arma bat da auzolana, gauzak aurrera ateratzeko, eta horregatik etorri ziren gure atea joka. Hemen gaude, baina badakizu ezer? Ez genuke hemen egon behar, baina hemen daramatzagu 20 edizio. Ez da, atzo gaueko gauza, 20 edizio. Azkar esaten da, 20. Eta zuetako askok urte gehiago daramatzazue errepidetan. 28 urte, Espainiar eta Frantziar estatuek dispertsioa martxan jarri zutela. Azkenengo urteetan ez naiz hurbildu atortxura, sentimendu hori dela eta aurten bai, hurbilduko naiz, eskatu egin didalako, endikak eskatu didalako batez ere. Umeak ere eramango ditut, ikusi nahi dudalako, bere aitak eta bere aitaren lagunek egiten duten lan ona, ederra, beharrezkoa, egin behar dela, egunen batean ez dela egingo, horrela izango delako, ez delako egingo gehiagorik, baina denok eman behar dugu zerbait. Hori lemak esaten duen bezala, gutxi batzuk dena eman ez dezaten. Ilusio eta indarrez, 4 lagun bildu ginen. Eta auzolanaren bitartez, begira, noraino heldu garen. Ikusi zenbat 1000 lagun elkartu garen egun hauetan. Hemen gaude, eta ez genuke hemen egon behar. Ilusioak, elkartasuna eta konpromisoak ekarri gaituzte ona. Horrela bakarri posiblea da, Euskal Herriko historian zehar inoiz antolatu den elkartasun jaialdirik erraldoiena gauzatzea. Zuek, ilusia daukazue, konpromisoa daukazue, auzolonareko prest zaudete, animo eta lanera ba!